Harreko 23. domekia, iazte pasata da gero atzera be etorten garara. Entzule fede modelez. Fedearen bizitzan sentimentu religiosoaz jarduten dugu, edo beto esan da, fedeaz. Fedea sentimentua baino gehiago da, erabakia da. Bere barruko izaera emotea. Harritzen eta gainditzen gaituen zerbait onartzea. Kristau fedeari dagokionez, fedea bestearen jangoikoaren hitza entzutea da. Edertu lertu eban, hau Israelek herriak izan be, entzutea, adresetan dauan Shema. Idazki laburra gorde egiten dugu betierako opari alez. Sekula epea beteten ez jakon oparilez. Fedearen eremuan murgiltzeko behar dugun lehenengo urratza. Proposamen bat entzuteko jarrera hartzea datza. Jangoikoak hitz egin den badau nok entzuten dau. Hirugarren urratza emongo dugu guk hitza egin eta gitzienez gizalegez norbait entzungai zara itxaroten dugunean. Ez gagon esiera onaren eremuan bakarrik. Bizitzako oinarrizko erabakien eremuan gagoz. Noredi behaten edo bestean ibiltera garoa zan aukera. Azken eremuan. Eta bigurugaren paso den behar dugu. Daborduko ez dinogulako esiera honez jarten dugula garreta. Besten argudiotan. Ostera beste hau dinogu jainkoa berak, garatzaileak historiko jaunak. Sekuristaren aitak kristauntxoat mesua esaten duzkula gutako bakotzari. Baran, ez da mezu orokorrak gutako bakotzari bihotz. Esku eta oinetara ialtzen duzkun mesu baino. Berak eskaintzen duzkun, proposamena aurrera erogateko. Muidu baitezan hori bai askatasun osoz. Entzumena landu behar dugu. Gaurko evangelioa entzun dugunez, Jesusek gor mutua sendatu egin eban, eta belarriak zabaldu utzezan. Talako gizon horrek duintasun betea eban, baina zeukan entzuteko animenik. Jesusek Isaiasen iragarpena bete eta belarria zabaldu. Egiten dutzu, entzumena moten dutzu. Zer ikusi dago horrek gure bizitzagaz. Berezko eta oinarrizko garrantzitsua dago. Gure bizitzako unaren batean hitz egin den adore moten duzkun, zuzenketak eta proposamenak egiten duzkuzun. Jainko entzun dugulako, dugu fedea. Gure gaurko fedeak mundu honetan, hasten eta mundu honegaz alderatzen, dan fedeak. Ez gure nagusi ez da garabasoen ezinbestekoa dauk jangoikoari entzuten jarraitza. Gorkotasunez bete eta egon eta eraginkorra izan daitezan. Egon entzule, Jesusen lekuko etosena emoteko eta izate. Hoi jainko, zeuk salbatu gaituzu eta zure seme-alabatzat onartu. Begituen bera seme-alaba ordeko egin gaituzu noi, Kristogan sinesten dugunok egiazko askatasuna eta betiko bizia izan daiguzan. Eukaristia hasten dugu jangoikoaren berrerospena. Gotako bakotzaren txat, askotan ahazten jakun zozer gogoratuz. Jainkoak eurak egin gura izan dagoaz, bere seme-alabak. Ahalik eta doarik maitatzeko, horrezagatik egiten dugu eskaera. Gure gana daban aitaren begirada, hori beti sentidutea. Holan jokoa gure fedea jar daigun. Holan bizi gaitezan. Jangoikoaren seme-alaba askatasunean, badakilako betirako bizitzara deitua gagozala. Baina bizitza honeri, amen, eta orain hasten dala gutako bakotzaren gar. Beateotik bizi baitugu gure seme-alabatasuna. Jangoikoaren seme-alabalez. Hoi jainko, zeu zaitugu egiazko jainkotasunaren eta bakearen iturri. Egizu, doi honen bidez autortu daigula eta goratu zure onditasuna. Sakramentoa hartzeak sendotu daiela gure arteko alkartasuna. Horien gaineko otoitzean, lehenengoan jangoikoaren aitatasunari buruz berba egin dugun lez. Honetan, bera bake eta maitasun zintzoen iturri gisa ikusten dugu. Horrezagatik ikusten dugu nondik hartu eta jaso behar dugun bake eta maitasun hori mundura eroan ahal izateko. Eta hori eroan ez, jainkoa loriatzen dugu eta Eukaristian esan nahi sakonagaz bat egiten dugu. Beragandik etorri eta beragana itzultzen diran sorkuntzaren eskaintzakaz bat egin dugu. Eta Eukaristiaren partaidetzan
Kristoren eukaristia zentsura batzea eskatzen dugu. Hau da, Kristok emon eban mundua bizitzea eta bizia ematea. Munduan diran guztiak zeuk egin dituzu, denparen aldiak zeuk ezarri. Gizakia barrez zeure irudiko egin dozu, eta gauza guztiak beraren esku itxi dituzu. Zeuk egindako guztien nagusi izan dadin zeure izenean, eta zure egintzan miragarretan beti zeu goratu zaizan. Urtean zarreko 5. prefazioa. Kreazioari buruz berba egiten duzkun prefazionek, eta gogora zeten duzku denboraren zikloa. Betiko bizitzaren hildoan mugiten dela. Hau da, urteko adebiko bat egiten dutzagula, baina Jaungoikoaren erregioaren eraikuntzaren aurrera egiten jarraitzea besterik ez dagoela. Hau guztia holan da, Jaungoikoaren irudia sortua gariarako, eta horak emon euskulako kreazioa. Jainkoaren irudi hori izan gehitezan munduan beste, handitasunei begira. Jaungoikoaren erreinu hori lurrean eraikitzen jarraitu ahal izateko. Zaila da baina, une oro biziko dugu Jaungoikoari goratzarre egitea, Jaungoikoari eskerrak emotea, Jaungoikoari eskatzea, eta aldi berean gainerako komunitateari goratzarre egitea beti. Elizako kidelez eskerrak emotea, eta elizaren barruan alkarregaz bat egiteko eskatzea. Itxaren eta sakramentuaren mahaian janaritzen eta bizi barritzen dozuz jauna, zure fedeunak. Zure semearen doai handiak balia dakigu zara, haren bizian beti parte izatea merezidu daigun. Eukaristia hau amaitzean, Jaungoikoari eskatzen dutzugu, elikatzeko erabili dugun hitza, Eukaristia edo toitzak dinoen moduan, zeruko ogia. Kristok emoten duzkun bizitza horren partaide izan daitezan. Jaso dugun doainak martxan jarriak izan daitezan. Beti Jaungoikoaren bizitzan parte hartzeko aprobetxatu daien.